Da bezala lotanengoen, eta naute iratzarri. Euskaldun jende jatorrarentzat, izan adin alaigarri. Lehen hitz utxetan zegon bersoa, orain eginda marrazki. Egia baizik ez dut esango, 3 gehi 4 ez da 7. Artzai Pizkorren sorlekua da, Euskal Herriko amezketa. Pizkorrenetan neu Pizkorrena, ate guztien krisketa. Haundiki eta petralen aurka, hartzen dut beti kasketa. Makilarikan onena ditut, bersoa eta hizketa. Buru ederra ez nekatzeko, pauso txikiko bizango. Ala ere inon festarik bada, enaiz azkena izango. Aurre hartu nahi badidazu, nekatuko zara frango. Bidigarrorik berritxuena, amezketako Fernando. Espainiako erregea. Badakizue, nire emaztearen iritzian, 2 asto genituela etxean. Bat iguluan eta bigarrena neu nintzela. Ez dakit, behar bada arrazoia zuen, eta ni ere astoa besterik ez naiz izan. Aitortu beharra dut langilean behintzat banuela antzpixka bat gure ikulukoarekin. Asto madarikatua, atera adi uretatik segituan, abiatu adi zubitik, alperra! Damutuko zai galu horri, damutuko zai gero! Gure astoura ikasia zegoen, gatza urtu egiten dela uretan, eta horrela arintzen zuen karga, gatza garraiatu behar nuen bakoitzean. Baina halako batean, soldaduak azaldu ziren amezketan, eta astoa baitu zidaten jakingabe astoark, kargak putzuan arintzeko ohitura zuela. Mira, lo veo, a Madrid se ha dicho. Venga, muévete más rápido. Vamos, adelante. Burro. Que se marcha el burro. Sargento, el burro. El burro se ha metido en el agua. Y el agua moja. El agua moja los sacos que lleva el burro. ¿Y los sacos que lleva el burro? Están llenos de pólvora. Y la pólvora mojada no vale para disparar. Ahora somos el ejército de la pólvora mojada. ¿Y quién se lo va a decir al general, Yo no. Ez zuten tiro askorik egingo nire astoak garraietutako zutautxarekin. Nik ez dakit soldadu horiek gertatuaren berri eman zioten generalari, baina errege jakindu nonbait eta aranon izugarrizko arroaldia izan genuen herrian. Fernando! Fernando, guazen agu dokumentura.
Ez dut fraile zartzeko asmorik. Atornirekin konbentura, Espainiako erregearen konfesorea etorri du. Ez nire bekatuak entzutera, ez horixe, Don Cornelio. Guazen lehen baita. Ona Espainiako erregearen konfesore jauna, errege beraren aginduz etorria. Dakizuenez anaia maiteok, Espainiako erregearen esku geldituko da komentua, gure jakinduria teologikoa behar bezala frogatzen ez badugu. Izan ere, Espainiako erregeak dioenez, komentu honetan ez omen dugu egiten otoitz eta kanta, hitz eta marmar baizik. Erne bada teologo maiteok. Espainiako erregearen konfesore santuak du hitza, eta nik itzuliko dizkizuet beronek esanak. Amadísimos hijos del rey de todas las Españas, por la gracia de Dios. Jainkoak egun ondizuela amezketar guztioi. Desgraciadamente vosotros no sabéis hablar. Zoritxarrez nik ez dakit hizketan. Desgraciadamente vosotros solo sabéis ladrar. Zoritxarrez nik erdaraz baino ez dakit. Y por eso os voy a proponer una sencilla prueba teológica. Eta horregatik, teologia proba gogor bat jarriko dizuet, que está basada en el lenguaje de los signos. tximinokerian oinarritua. Erne, Fernando, I teologo handia izeta. Teologo? Zer ote da hori? Amadísimos hijos del rey de todas las Españas, por la gracia de Dios. Si no sois capaces de seguir este razonamiento escolástico, perderéis vuestro convento y seréis desterrados a la ínsula Barataria. Anaia maiteok, ederki izorratua gaudek. Nik behintzat etzakiat morroi honek zer esan nahi izan duen tximinokeria hoiekin. Inor kulertu alduzu ezer. I Fernando, zer edo zer asmatu behar duk. Begira, utzi da zue fraile jantzi bat, eta ikusiko dugu nor den egoskorrago. Hau do, kabuzai bat Fernandorentzat. Si vuesa merced dispusiera a repetir la prueba. Si así lo queréis, amadísimos hijos del rey de todas las Españas, por la gracia de Dios, repetiremos la prueba. Irabazi dugu anaiok. Erregiaren konfesoreak aitortu du oso jantzia gaudela teologian. Sagarra erakutsi digu bekatuaren irudi, baina guk ogia erakutsi diogu Jainko semearen gorputzaren irudi. Atza erakutsi digu berak, Jainko bakarra daukagula adierazteko. Eta guk bi atz erakutsi dizkiogu, aita semeak egiten duela guraso ahaztu ez dezagun. Aita, semea eta Espiritu Santua hiru pertsona direla adierazteko, beste hainbeste atz erakutsi dizkigunean, ukabila ez dugu hirurak bat direla esanez. Banekianik, fraile sistrin haue guztia paino teologo handio itzela, Fernando. Teologo edo, han bidali genuen behintzat Espainiako erregearen konfesorea. Zijoala, beste norabait erronka jotzera. Lasaitu edarra hartu zuten, fraile gizara joek. Uste zuten basamortura desterratuko zituztela. Baina etzen horren bestez amaitu orduko arroaldia. Oraindik ere larriagoak pasatzeko geunden. Fernando! Fernando! Zer dugu, Tolosa? Izugarria! Alegi arreba da, bake ederra basterotan. Erre? Espainiako erregeak erre behar digamezketa! Ezin dik, zutautza bustia zeukatek Espainiako erregearen soldaduek. Iksegizak txorakeriak esaten, baina hau beduk mendira ies egin. Amezketan ez ditek azitarako ere inorrutziko bizirik eta.
amezketako herriari jakinarazten zaio, Espainiako erregea oso pozik dagoela. Herri honetakoa oso jende bizkorra dela jakin izan duen ezkeroztik. Eta horregatik etorri dela bertara. Amezketarron jakinduria bertatik bertara ezagutzeko. Espainiako erregeak jakinarazten du alaber, amezketa osoa errea eta kiskalia izango dela, hiru proba hauek gainditzen ez baldin baditugu. Lehenengoa, asmatu beharko dugu, nola egin daitekeen munduaren jira 24 orduan. Bigarrena, asmatu beharko dugu, zenbat balio duen Espainiako erregeak. Eta hirugarrena, gezur egia bat asmatu beharko dugu. Gaur bertan hiru proba hauek gainditzen ez baldin baditugu, Espainiako erregeak jakinarazten du, amezketa osoa izango dela suntsitua eta erraustua. Eta amezketarrok barataria uhartera izango garela eramanak. Nola arraio egingo dugu munduaren jira 24 orduan? Espainiako erregeak ere balioko ditik sos batzuk, auskalo zenbat ordea. Eta gezurregia, nork asma dezake. Hoiek eta gehiago dakiena. Bazaukagu herrian. Bahaote? Ez diatuzte. Hoiek denak dakizkiena? Ez badakizki, asmatuko ditik. Zenbat balio duen Espainiako erregeak. Zenbat balio duen Espainiako erregeak. Hori Madrilgo eskribaua jakingo du. Baina nik, nola arraio galdetuko dion Madrilgo eskribauari ezer, amezketan baldin banago. Horretarako, nik ez dudan jakinduria behar da. Beste jakinduria bat behar da. Beste gaz bat, beste arraioa. Egia da. Beste hori bertan daukagu. Oroitzen ala izermano, kukuaren arazoa. Nola ez monfar, arazo larria. Niri jozi da laurrena. Baina nik entzuna nuela, lehenago. Erabaki zaila, benetan. Epaiketa gaitza zinez. Baina azkenean oroitzen aiz nori jozion kukuak? Bai ba, ongi oroitzen hau nori jozion okerretan nori zuzen. Zuzen ala oker. Ik ezagutzen duk inor Espainiako erregeari joko dionik? Bai, ezagutzen diat. Amorrazioa ematen zidak aitortzeak. Baina nik ez diat besterik ezagutzen, ala galderen erantzun asmatzeko. Teologo handia duk. Eskolastikan jantzia. Emaiozu indarra, jauna. Emaiozu argitasuna Espainiako erregearen aurrean. Emaiozu zuhurtzia. Emaiozu ausardia herria zuntzi ez dezaten. Emaiozu askartasuna. Emaiozu gatza. Ez, gatza ez. Nahikoa badu lehendik ere. Eta hala aukeratu ninduten Espainiako erregearen aurrean hitz egiteko. Nire herritar maiteaiek ez baizekiten nola egin daiteken munduaren jira 24 orduan. Ez Espainiako erregeak zema balio zuen, ez gezurregi bat esaten. Galdera zailak omen ziren, baina galdera zailik ez dago. Galdera guztiak dira arrazak, erantzunak izaten dira zailak. Eta bizimodu zailean, ni baino zailduagorik, etzegoen, ahalarretik aruntz eta onuntz, ez horixe. Inor ba aldaki munduaren jira nola egin litekeen. Munduaren jira?
Ongi, Fernan, ongi guarda jauna. Zuk badakizu nola egin? Munduaren jira 24 orduan egiteko, nahikoa da, gurdia eguzkiari lotzea. Qué ingenio de este hombre. Perfecto. Oso ongi guarda jauna. Eta ba aldakizu... Bai, nik badakit zema balio duen Espainiako erregeak. Jesukristo zeruko erregea, 30 sosetan saldu zuten. Zu saltzeko nahikoak izango dira 29. Es admirable, desde luego. Vaya, lo mismo. Izugarri ongi guarda jauna. Eta esango altzenuke orain... Bai, esango dut gezurregia. Espainiako errege jaunak uste du, ni guarda naizela, baina ni hartzaia naiz. ¿Qué opinión le merece a vuestra merced? Sorprendente. Gogotik ikaratu ninduan, guarda jantzita ikusin dudanean, Fernando. Eta ez altzen ikaratu, fraile jantzita ikusi ninduenean. Fraile jantzita? Nik ez haute inoiz horrela ikusi. Antxe jarri nintzen ba, Espainiako erregaren konfesorearen aurrean. Ia lintzen ba. Nik eskatuta. Ondo egina. Gure komentuan oso motz gabiltza teologian. Oso motz. Esana zenidan bai gaurko fraile gaztiak oso alferrak direla. Horregatik eskatu nion Fernandori laguntzeko. Gure jainkoak argitu dizu burua, Fernando. Teologoek baino teologia gehiago dakizu. Teologoa bada ere, niri ez didate mehatxu bi aldiz egingo. Mehatxu? Ze mehatxu baina? Aurrena, sagarra botako zidela. Baina nik ohiko eskorrarekin. Kaskarrean jotzen manuen damutuko zitzaiola jakinarazi nion. Baina, Fernando, teologoak konzeptu bat adierazi nahi izan zuen. Txantxetan hariko zara, ezta, Fernando? Txantxa gutxi, mehatxuak tarteko direnean. Bigarren, atza luzatu zuen. Begi aterako zidala esateko, baina orduan nik bi atzerak utzi nizkion, begi biak aterako nizkiola jakintzezan. Baina, konfesoreak esan zuen... Hori ez da horrela, Fernando. Hala ere ez zuen atzera egin aluark, eta mehatxu egin zidan berriz 3 atzerak utziz aurpegia urratuko zidala. Baina, trinitatea adierazi nahi zuen da. Oker zaude, Fernando. Eta orduan nik ukabila jarri nion mutur aurrean. Sudurra apurtuko niola ukitzen baninduen. Orduan? Teologoa baiz ere, hasi adi nirekin pultsuan, eta jakingo duk zenbat ur dagoen putzuan.